Eta, behin txarri hilda ostean, gero zer? Gero normalean gero garbitu... Erre, gaur egun bere ondino? Lehenau ideagaz beti. Gaurko gunean butano hauzetan da. Baina lehenau ideagaz da... Nitzako itxure hobeagaz lotut esan. Bueno, itxure hobea oino zera, garbia edo... Zera, orduan eukiten peligrua eba igual apurbete arre edo hainbaten konturatu behik bila azkero. Bai, ostean urdeiek eta beste itxure bak eta hobea guatzauen. Eta orduan zelan garbituten zan? Orduan bere uregaz, baina zer erabiltzen zan azala garbitzeko? Orduan sarriten telakaskuekaz. Telakaskuekaz da igurdi, kutsillo garbi baina ostean telakaskuekaz edo lapiko tapeaz ibiltzen zan. Ibiltzen zan garbitako. Bai. Orduan ure eskazau egongo zan ganera, ez da? Oine grifoa zabalduta zenbe gure dugu, errekatik edo ekarri baldetan da holantxe, apurka eta kontuz gazteu. Bai. Eta tripek atara berez, hor orden bat egoten da, ez da? Dana ez da batera ataraten, lehenengo zelan doa tripak, estek eta ataraten direz, da? Bai, esteak atara. Bai. Gero, zerak, bihotza eta barruzkiek. Bai. Ataratenako, da gibela. Gibela lehen hau itezen barriz, lehenango, segituen emoten jakien Andrari prepaetako, armozetako. Hori da.